Kaixo, gaur saiatuko gera azaltzen segoi bat eta bide batez giroskopo bat zer den. Segoia hemen daukagun traste hau da, honek gizak gorputzarekin funtzionatzen du, pisuarekin. Gorputza mugitzen dugunean, aurrera edo atzera egiten du segoiak ere. Eta zergatik dauka gaitasun hori, hemen barruan giroskopo batzuk dituelako. Zer dira giroskopoa? Giroskopa dira bola batzuk edo gurpil batzuk azken finean oso azkar biratzen hasten direnak. Geroz eta azkarrago biratu, orduan eta ekilibria mantentzeko gaitasun gehiago daukate. Bizikleta bat bezala. Bizikletaren gurpilak azkar mugitzen direnean, zutik mantentzea oso erresa izaten da, baina alderantziz oso mantxo goazenean ekilibria galdu egiten dugu. Honekin berdin-berdin gertatzen da. Hemen daukagu giroskopio handi bat. Aipatu dugu segoian giroskopo txikia genituela, hemen gau da handia, bizikletaren gurpilaren modukoa. Esan dugu, bizikletaren gurpila mantxo mugitzen denean berehala ekilibria galtzen duela eta erori egiten dela. Gauza bera gertatzen da hemen. Baino aldiz, ematen badiogu abiadura pila bat, abiadura asko, lortzen dugu bizikleta gutxi gora bera tente mantentzea, gurpila kasu honetan. Eta abiadura galtzen duan neurrian poliki-poliki erortzen dihoa. Segoi barruko giroskopioa bezalaxe, berdin.